Kaixo, jarri garrantzua beratzen mesedez, nik hartu egin zait. Gero arte. Kaixo, entzule, eta ongi etorri Beratzen podcastaren atal berri batera. Atal hau bereziki berezia da, eta ilusio handia egiten dit, arrazoi ezberdinengatik. Alde batetik, podcastaren atal berri bat edo izatean nahiko nukena hasiko dugulako gaurko atalarekin. Oraintxe azalduko dizuet atal hori zertan den, baina bestetik baita ere, gaurko gonbidatuak maila guztietan, pertsona gisa, sortzaile gisa, maila intelektual, emozional guztietan, izugarri miresten ditudan bi pertsona direlako, eta ez naiz gehiago luzatuko. Hasiko naiz lehenengo berezitasun horrekin, ze atal mota izanen den gaurkoa. Beratzen podcastaren aurreko atalak ikusi badituzue, konturatuko zineten, azken galdera beti dela kultur gomendio bat edo egin dezatela eskatzen diet gonbidatuei, eta oso gomendio onak eman dituzte, orain arteko gonbidatu guztiek, baina askotan ez dugu demorarik izan edo tarterik izan horietan sakontzeko. Eta beraz, gustatuko litzaidake asko, tarteka gaurkoa bezalako atal bat egitea, zeinean gonbidatuek hitz egiten dutena, euskal kulturaren inguruko gai bat izan beharrean, kultur gomendio horiek izanen diren. Zergatik, iruditzen zaidalako inguruan sortzaile, idazle, bertsolari, musikari oso interesanteak ditugula, eta oso interesgarria dela jakitea pertsona horiek nondik elikatzen ari diren. Edo, eguneroko hortan, ze gauza konsumitzen dituzten, ze entzutea, zer irakurtzea, zer ikustea gustoko duten, eta pixkat, horretarako, edo asmo horrekin, nahiko nituzke noizbehinka halako atal batzuk egin, eta bidena gonbidatu zoragarri batzuk pixka bat gehiago ezagutu. Eta gaurkoak, esan bezala bereziak, alde batetik Ainara Jeregi, eta kaixo. Kaixo. Ongi etorri eta eskerrik asko. Eta bestetik Inigo Satrustegi. Kaixo, arratsaldeko gabon. Zer esan, zuetaz? Asko esan litekelako. Ainara Jeregi, Barainaindarra, bertsolaria, ofizioz irakaslea, eta brillatzen duten doai horietaz gain, beste pixkat ezkutuago asko ere badituzuna, marrazkilari aparta. Ainarak komiki bat edo liburu bat ateratzen duen eguna, egun zoriontsua izanen da, euskal kulturarentzat. Aparte, nik, inguruan dudan, ustut, ikusentzunezkoetan adituena, edo esanen nuke, eta nik... frikia. Frikia. Zer ezberdintasun dago frikitik aditura? Egia da. Ere... Adiktua. Ze ona. Oso ona. Eta nik gomendio bat behar dudanero, zugana jotzen dut. Gero sartuko gara gomendio horietan. Eta zure ondoan, Inigo Satrustegi. Kaixo. Eskerrik asko zuri ere torteagatik. Zutaz ere, elkar ezagutu genuen Atzamarka sormen kolektiboko taldean, baina hortik hasita 11 gauza egin dituzu, 11 idazketarekin lotutako 11 lan, gaur egun ere horretan aritzen zara, ofizioz edo, editore lanetan txalapartan, baina zure lehenengo liburu solitarioan, liburua, laizter kaleratuko da, okerez banago, poema liburu bat, Iruña hiria irabazi zenuelako, eta espero ezagun askoz gehiore etortzea horren atzetik. Ja, lan. Bale, esan bezala, horko dinamika oso lagun artekoa izanen da. Helburua da, gomendioak egitea, zer gustatu zaigun, azken aldian, edo aspaldian, edo oro har, ikustea, esan bezala, nondik elikatzen garen pixka bat. Eta ongi baderitzo zuen, ni hasiko naiz, pixka bat horrekin austeko, edo, eta zuzenan sartuko naiz. Nik bi liburu ekarri ditut. Bat hementxe daukat, eta bestea ez dut ekarri, eta ekarri ez dudan horrekin hasiko naiz. Da Dolly Aldertonen Everything I Know About Love.
Maitasunaz dakidan guztia. Ainarak ere irakurri du. Zuk utzi ezin idalako. Eta gaur-gaurkoz ezin da liburu hau euskeraz irakurri, nik dakidala behintzat, baina pasarte batzuk euskaratu nituen aspaldi beste kontu baterako, eta nahiko nituzke ona ekarri. Liburu honek kontatzen duena da neska baten bizitza, Londreseko aldirietan jaiotakoa, gerora Londresera doana bizitzera, pixkat 11 urte dituenetik, 30 edo 31 urte dituen erarte, eta kapituluak ere urteka antolatuta doaz, osea, ikusten duzu protagonista hau azten, eta, bueno, niretzat nahiko graziosoa da, badagoelako kapitulo bat 30 deitzen dena, ez? 30 urteak bete dituelako. Eta pixkat hitz egiten du 30 urteen krisiaz. Eta ez dakit zui ere gertatzen zaizuen, baina nire inguruan bolo-bola bilen gai bat da, 30 urteen krisia igual bere horretan ez, baina horrek dakartzan gai guzti horiek bai, ez? Ezkontza eta aurrak eta bikoteak eta kontu horiek. Eta uste dut, liburu hau oso gai dagoela egoera horretan dagoen edozeinentzako. Eta alaxe dio kapitolo horretan. Ez nuen arraro sentitu nahi 30 urte betetzearen inguruan. 30 urte betetzearen inguruan arraro sentitzea klitxe bat da. Ez da feminista, ez da guaia, ez da modernoa eta ez da aurrerakoia. Heteronormatiboa da, histerikoa da, burgesa da, aldirietako kontua da. Oso aurreikusgarria da. Oso Rachel Green da. Eta hau prestatzen ari nintzela esan nuen gure Rachel Green zein litzateke, igual Zurine Hidalgo, ez? Oso Zurine Hidalgo da, 30 krisia edukitzea. Eta bueno, hola segitzen du. Ezagit oso liburu gaia da. Niri oso momentu honean harrapatu ninduen, eta oso gustora irakurri nuen. Egia da, holako liburu asko, igual ez dagoela euskeraz. Ezakit... Ja, igual kotidianoan edo egunerokoan zentratzen direnak, modu nahiko autokritiko edo ezakitez, oso vulnerablean. Bai. Ez edo humorearekin lotua. Zuk askotan esaten duzu ingelesek badutela ironia bat edo... Bai, ustut haien buruarekin askotan, ez? Haien buruaren kontra egiten dutela humorea edo ez dutela haien burua oso serio hartzen. Bai. Humore britanikoa oso ona da. Nik asko maite dute, bueno, gero komentatuko ditugu, ze torri aurretik komentatu ditugu ze gomendio aipatuko ditugun, eta Ainararen gomendioetako gehienak ezagutzen ditut, edo, bueno, bizpairu bai, britanikoak edo... Bai, kasualitatez, bai. Eta bai, Britania, osea, haien humorea miresten dut eta enbidia handiz begiratzen diot gainera. Ja, igual hemendik ondorio batzuk ere aterako ditugu, zeba ekarri ditugu nahi beste... Nik uste dut Euskal Herrian egin genezakela ere horrelako humorea. Askotan ez, sensibilidade horrekin edo arazoekiko kritikatasun horrekin, baina gainera humorea egiten ez. Barra egiten arazo... Hori da, bai. Bai, eta ja da humorea Euskal Herrian beti izan dela gai bat pixkat pintzekin hartu dena, eta azken aldian buelta ematen ari zaiolan ikuste bakarrizketen loraldiarekin ere bai. Nik ez zitu dala oraindik asko ikusi, pena hori daukat. Ez dugulako ohitura hori oraindik ez, baina iritsiko da, bai. Uste baietz. Bai. Eta Dolly Aldertonek beste momentu batean ere segitzen du, eta hala dio. Iruditzen zait azken urteetan, 30 urteak diren horretan, turismoa egiten aritu naizela. Neure burua horretarako prestatzen bezala. Eta nola egiten da 30 turismoa, adibidez, basaten du ez, burdinazko zartagin bat erosten, edo irakurle talde batean egoten, adibidez. Zego gorra. Bai dela. Teorian, zurea baino hamarkada bat gorago dauden kontuak egiten, bueno, eta, claro, turista zaren bitartean dena oso polita da, oporretan zaudenean bezala da, nomaitera zoaz eta etzara konturatzen labezomorroak daudela kalean, baina gero bertan bizitzea tokatzen zaizunean, gauzak aldatzen dira. Eta hala esaten du. Baina gauro hartu naiz jadanik ez naizela turista bat. Ezin naiz 30 oporretan joan. Eta gero nire 20en zoramen eta axolagabekeriara itzuli. Orain, bertan nago. Ja, 30 hamarkada horretan. Ni turismoarena gustatu zitzaidan asko, ze gainera hau ez dut ekarri, baina gero aipatzen zuen. Turismoa egin dezakezu zure goiko hamarkadan. Hortik gora ez. Osa, zu 20 urteetan bazaude, ezin duzu 40etako turismo egin. Hori ja pasatzea da. Da, bueno. Bai, bada nolabaiteko performantzea, ez? Edo, igual ostiral batean ez bagara etxetik ateratzen, esaten dugu, ez ezarra naizen ja. Baina egia da, privilegioa dugula oraindik ez garela inzarrak, ez? Bai. Baina, ja, performatzen dugu.
Bai. Eta zeintzuk dira 30 hoien turismo zantzuak? A ber, interesatzen zait. Osea, 20etan egon da, 30etan, Bai. Adibidez furgoneta bat erostea. Niretzat hori... Erosi berri dut vaporeta bat, etxea garbitzeko, eta emozionatu naiz pixka bat. Oraindik ez dut erabili. Nik ere aspiradora bat erosi nuen iaz. Hori ere bastante turismo, Bai. 30 turismoa. Izan daiteke fruta, zure auzoko fruta dendan erostea eta ez eroskin? Inkluso fruta dendako emakumeari hitz egitea. Hori izan Baina behar igual nuen. hori kokatuko nuke jagorago Berrogeian. bizitzan. Ja. Hori da pasaporte, hitz egitea, nik baneukan nire aitaren izeba batek ematen zizkien goxokiak arategiko langileeki eta, erosketa egin eta hori karameliko. Hori da pasatzea. vamos, Hori bai, da, bai. 30 ez, Pokemon lauro gehiak. Golf. Bai. Nik esan behar nuen berdina. Fruta erostea ezakit, baina fruta dendako langileak zu ezagutzea, hori bai da oso beste markada bateko turismoa, nik uste. Eta gero, honek aipatzen zuen adibidez, liburuan, landaritxoak landatzea, albaka, romeroa, sukaldeko lehioan, hori oso... Eta bizirik 30. mantentzea. Eta bizirik mantentzea. Zailagoa da igual hori. Bai. Hori igual bai dela 40 turismoa. Eta bueno, gero, hau liburuak ez aipatzen, baina kontrako turismoa ere badago. 30etan egon eta 20etarako turismoa. Egia Hori da, ere ze gogorra. beste gai bat da. Beste temoi bat. Bale, eta bukatzeko, karri ditudan tarteekin edo, Doli Aldertonen honekin, esaten duena da, bazkenean, krisi batean nabarmentzen edo gaientzen zaizun galdera beti dela zertarako. Ez? Esaten du, hori da, zalantzari gabe, adinarekin lotutako edozein krisialdiren zatiak elkartzen dituen galdera. Eta gogora ekartzen du bere lagun bat, protagonistako 21 urte dituenean, lagun honeko 30 bete ditu, eta negarrez hasten da Londres erdian, eta esaten du, hau alda bizitza. Amazonen erostea, eta metroaren zain egotea Tottenham Court izeneko kale batean, ez? Baina hemen Baiona etorbidea litzatekena edo beste dozein. Hau alda bizitza, Amazonen erostea eta Bilabesaren zain egotea. Eta ni honekin heldu nintzen ondorio batera, dela dozein krisiri aurre egiteko erromantizismoa dela klabea. Dudari gabe, bai. Zure bizitzat erromantizatu dezakezun artean, krisigo horrek igual ez Bai. duzu izanen. Edo beharrean arruntak diren gauza hoiek txartzat ikusi, hoiek besarkatzea, ez edo onartzea. Pues bai, hau da Bai. bizitza. Hau da bizitza. Ez dago gaizki. Ja. Ni aholkuak ematen oso txarra naiz, ez dakit askotan ez, gaizki dagoen lagun bati nola lagundu, ez, askotan ez dakit nola erantzun, askotan jotzen dute humorera ere bai, ez, kasi, pixkat destentsionatzeko asmoz, eta lagun batek beti esaten zuen, gaizki, adibidez, dolu bat pasatzen ari zenean, ez, bikotekidearekin utzi eta gero, esaten zuen, bakizu honena, pasa egingo da. Pixkat leitmotiv hori hartzen dut, eta saiatzen naiz pixka bat gaizki dagoenari esaten, pasako da, hau ere, egingo Bai, dugu. onerako zeintxarrerako ez dena pasatzen da. Bai. Ja, segun zein unetan esaldi hori gorrotagarri xamarretzen Oso. daitekela, Bai, Oso. sentitu nahi duelako nire txorrada dela oso importante. Bai, obviamente, bai. Pasako da, baina orain pasatzen ari da. Osea, ez, Bai. Bueno, bai. Eta bueno, pues romantizismoaren horri helduta bestitxo bat jarriko dugu, Berde Pratoren romantizismoa, tarte batez. Eta segiko dugu gomendion errondarekin, ja Doli Alderton utzita, Ainara, ze karri duzu? Nik justo aipatu duzun liburuarekin lotuta, baita 30 bueltan kokatzen den
problematika edo, egunerokotasun hori, ez? Ba, nik aipatu nahi nuen Fleabag seria, ja gaur egun nahiko ezaguna egin dena, ez? Bere garaian nahiko apurtzailea izan zen, eta britaniarra da. Fleabag protagonista da, ez dugu bere izena ezagutzen, momentu batean ere ez. Vale, ostras. Fleabag. Eta... Fleabag berez da... kukuxo boltsa, ez, edo, bai. Vale. Bada, pues, pixkat, bera delako desastre bat, ez? 30 urteko neska honi, pues, guztia doakio gaizki. Eta pixkat, hartu dut, pentsatzen honean zer inspiratzen hauen, beti jotzen dut gauza tristetara, baina humoretik. Eta uritzen zaidela, lortu daiteken arte modurik komplikatuena, humorea, gai serioekin. Eta kasu honetan, pues, erantzen du doluaren gaia, pertsona honek galtzen du bere bizitzan oso importantea den pertsona bat, eta barruan duen utxune horri aurregin ordez, ba, beti dago oso lanpetuta, distraitzen da, bikotekin edo gauzak gaizki egiten, ez? Eta hori guztiak kudeatzen dute oso humoretik. Eta iruditzen zait oso errekurtso polita edo ona, edo sakona ezakit, meritu handikoa. Lehendabiziko edo bigarren temporada? Ezakit zer esan, eske lehenengoa izan zen hain ikusgarria, osa dena kokatzea eta gatuko nintzateke lehenengoarekin, baina... Efektuagatik. Bai. Pues hori, nola apurtzen duen laugarren pantaila eta hori, eta hitz egiten dizun zuri, eta pues, hartzen zaitu, eta gainera biltzen duten nahita, ba, asko kostatzen zaio vulnerabilizatzea, ez? Kontatzea bere benetako arazoak, eta orduan hasieran sekretuak kontatzen dizkio kamarari guri. Zuri. Eta aurrera pasa ala, ja ez dizkigu hainbeste kontatzen guri, irekitzen da beste personaje batekin, nahiko gai dagoena. Ostras! Eta orduan ja, pues, apurtzen da laugarren paretaren rekurtso hori. Ze ona hori. Ez dugu esan, Fleabag 2 temporada ditu, 6 kapitulo eta labur-laburrak, arratsalde batean ikusteko modukoak. Nire serie favoritisimoetako bat da. Jende asko esan dit hori, Zoragarria da, Ainarak esaten duenagatik, zaurgarritasun horri humoretik heltzen dio, laugarren paretaren efektua oso ona da, oso narratiba zorak ditu, familia ere lantzen du, ez? Badira bi aizpa horien artean oso harreman berezia dute, elkar maite dute, baina elkar gorrotu dute aldi berean. Meme fabrika bat da, serie hori. Meme fabrika bat. I look like a pencil. I love you, it will pass. Eta horiek guztiak, bueno... apaiz batena, nik hori ikusi du. Bai, badukat etxean poster bat. Lehen egon gara hitz egiten. Orain etxean poster bat jarriko dudala eta bat dela Fleabagena. Bai. Ni hasi nintzen ikusten, bueno, pixkat pekatua da, aitortzea, baina utzi nuen. Baina helduko diot. A ber, normala da, Hori da, ni naizelako oso txarra seriekin eta pelikulekin. Eta hori, zu justo badakizu, baina... Ze ona. Bai, badu fama Fleabagek. Eta justo gainera, iruditzen zait, entzuten zaitu zetizketan humoreaz eta guztiontaz, eta nik orain akapritxo serie bat sortu beharko banu, ustut gidoilari lanetan, justo zuek bi jarriko zintuzte dara, baina aurretik ere, eta entzuten zaituzek gogo gehiago pizten zait. Nik benetan uste dut, bizitzaren arazoen aurrean, zure burua seriogi ezartzea bertute bat dela. Igual, humorea ez oso erabilgarria besteak laguntzeko, baina zure buruari edo gauzak perspektiban jartzeko oso lagungarria dela. Eta identifikagarria da, seria, oza... Eske, pixkat zuk aipatu duzun Dolly Aldertonen liburuaren gisakoa, ez, oso arazo ohikoak edo, eta uste dut, apurtzen denean laugarren pareta hori, aipatzen digu edo jakiten dugu bere barne dialogoa, eta hori askotan ikusentzunezkoetan ez da nabarmentzen, ez hori liburutan bai dela oso sakona eta ezagutzen dituzu personaiak ongi, eta haien pentsamenduak eta orduan bai ezagutzen duzula emakume baten barne mundua ere, ez? Ze guai, vale. Bai. Oso ona. Vale, apuntau Fleabag. Hori ere usago euskeraz, ez da? Ke bai. Lehenengo gara komentatzen, inglesez ikusi beharrekoa da. Vale. Igual akatz hori egin nuen bere garaian, ez dakit, zut gogoan. Nola hasi nintzen, baina... Ba, horrengo gomendioa. Pinpan, bai. Vale. Nik ekarri nahiko nuke maiatzean edo ekainean Txalapartak argitaratu zuen liburu bat, kasualidadez jaso nuen, eta bueno, aukera sortu zitzaidan, ez? Nahi duzu liburu hau? Bai, zergatik ez. Noiz esan liburu bati ez gratiz denean.
Liburua da Maria Llopisen 30 años follando. Ja, izenburuak berak erakarri ninduen. Maria Llopis, artista valentziarra da, aurretik ere pare bat liburu kaleratuak ditu txalapartarekin, maternidades subversivas eta beste bat ere bai, feminismotik. Artista aipatzen dut, batez ere plastikoetan aritzen da, baina idazle gisa ere bai. Eta liburu hau pixkat kasualidadeen edo zorigaitzen ondorioz atera zen, ze hasiera batean, Mariak berak, bere Instagrameko kontu batean, kontatzen zituen halako pasarteak ez, bere bizitza sexuala kontatzen zigun post bakoitzean testu eta argazki banarekin. Zer gertatzen da, batzuk esplizituak ziren, eta orduan metako lagunek erabaki zuten kontu hori kantzelatzea. Eta ordurako material desente sortua zuen, eta jo zuen editorearen gana, eta nik badakit, bertan zalantza askorekin liburu hori argitaratu ez argitaratu ibili zirela, eta inkluso ja argitaratua zegoenen ere, esaten zuen, liburu hau, ez pixkate gogorra izan daitekelako, edo premisak ere, 30 años follando. Oso esplizitua, osea... Vale, kontatuko dut zer den liburua. Dira, 108 kapitulo. 108 kapitulo horietako bakoitza da, bere harreman sexual batean oinarritutakoa. Oso gaztetatik sartu zen edo, sartu zuten sexu munduan, ez dakit 13 urterekin edo, hasi zen harreman sexualak edukitzen, eta kapituloetako bakoitzen, kontatzen du horietako bat. Asko onartua dira, beste asko ez. Batzuk gozagarriak izan dira, beste asko ez. De hecho, hasierako kapituloetan, hasierako zera horietan, kontatzen du berak nola ez zuen plazera ezagutu oso berandura arte, orduan larrutan egiten zuen, baino ez zuen sentitzen, ez? Eta beti sentitzen zuen sexua izaten zuela plazeraren bilan, bilaketa horretan, baino topatu ez dinean, ez? Liburu honek premisa moduan ematen du gauza bat dela, baina egiaz Maria kontatzen diguna da bere bizitza. Azkenan balio digu ezagutzeko ezaugarri jakin batzuk dituen familia baten alaba den eta artista den Mariaren bizitza, ez? Eta nik uste dut familiak berak asko baldintzatu duela, ze ama eskizofrenikoa zuen, aita biologikoa ez dut spoileatuko, baina etzen oso figura jakin bat zen, ez pertsona publikoa zelako, baizik eta berezia delako bere lanbidea. Esan dezadan. Eta amonarekin hasi zen, eta amonarekin eta nahiarekin, ez? Eta orduan, Mariak bizitzaren gauzak direla eta bukatu zuen Alemanian bizitzen, etxe okupetan horietan rabetan drogak, drogekin sexu harremanak, ez dakit zenbat kapitulotan esaten duen y acabé tomando el día de la píldora el día después. Nik dakidala, ez, gomendatzen duena da bizitzan gehienez ere bi hartzea, hormonalki ere bomba handi bat direlako, eta ez dakit kapitulu, zenbat kapitulutan. Esperimentazioa dago, bortxa da pila bat dago, sufrimendu pila bat, niretzako oso gogorra da, irri ere egiten duzu, eta amaierak pixka bat burua lertzen dizu. Ni nabil imaginatzen liburu bat, ez daukana igual ari narratibo bat. Ari narratiboa da bere bizitza. Ikuste duzu kronologikoki gehienak bai, batzuetan esaten du en el siguiente capítulo, un capítulo de más adelante, itzengo dizuet Adami buruz. Eta orduan ari da, bere Alemaniako edo Suitzako edo ez dakit ze bizitzako garaiko bikote edo harreman esporadikoen hoien inguruan, eta nola tartekatzen diren lagunen lagunen bikoteak, eta nola, kotillo pixka bat badauka, eta morbo puntu hori ere bai, baina niretzako liburu honen ederra da ikustea
bizitza miserable, miseriaz betetako bizitza hori harreman sexualen bidez, ez? Uste dut orain arte edo oso gutxitan nik behintzat ez du enuen ezagutzen halako ikuspegitik kontatua. Eta liburu hau ekarri dut, ez ere urratu nindolako, baina baita ere pentsarazi zidalako, ez? Norberaren 30 años follando horrek ze forma hartuko lukeen, ez? Mariaren testu ingurua testu inguru horrek baldintzatu du bere bizitza, eta baita bere bizitza sexuala ere bai, baina gutako bakoitza ere nola zeharkatuko ligukeen interesantea iruditzen zaitez. Ez da berdina, familia dirudun, aberats eta bateko etxeko andre ederra, 25 urteko tipo lodi ez normatibo marikita baten bizitza ez sexual edo ez bizitza sexuala, hobeto esan da, ez? Persona normatibo batena, pixkat gogoeta egiteko ere balio izan zidan. Egia da ere, igual, sexuaz ez dugula esplizituki askotan hitz egiten, ez? Igual oso intimoak diren lagunekin. Eta behin hitz egiten jarrita, igual aurkituko genituzkela gauza man komun gehiago, uste ditugunak baino gehiago, ez? Seguridade horiek edo anekdotak edo... Bai, nik ariketa hori egin dut, ez dut partekatu, baina bai pentsatu dela, ez? Mariken munduan zenbat egoera bizi izan ditugun askok, oso partekatuak eta oso antzekoak, eta gainera normalizatuak, ez? Ari naiz, badibez, Grinderren munduaz, denok izan gara goztineatuak, denok egin dugu goztina, argazki faltso bidaltzen dituztena daude, mundu eta joera batzuk daude, eta nik uste dut, hitz egingo bagenu, ez? Mai gainean jarriko bagenituzke egoera hauek guztiak, beste modu batera ere ulertuko genituzkenak. Bai, igual, ez zarain bakarti sentitzen edo, ez duz uste bakarra zarela gertatzen zaiona, isa edo... Gero ere, oso interesgarra iruditzen zait, eta ojala holako gehiago, ze bai sortuko genuke ez, mapatxo bat esperientziena eta egonen zen oso guai, baina, claro, justo idazle honek dokumentatzen zituen, 13 urterekin ez dut uste dokumentatzen arituko zenik bere esperientziak, baina oso zain iruditzen zait, atzera begirako ariketa hori egitea, ze uste dut gauza asko ere aldatzen ditugula. Bai, berak aipatzen du memoria ariketa bat egin duela, eta momentu batean bat egite dute, uste dute, orain buruz ari naiz, baina bat egite dute orainaldiak eta narratibak. Ez? Eta gero zalantzak izan dituen ere bai, ze pixkat body countingaren asuntoa dakar onera, ez? Body countinga, 108 harreman sexual, denak ez dira harreman sexualak, batzuk lagunei eskenetakoak, anaiari, amonari eskenetakoak dira, baina, ez badira 108, 103 badira. Eta horiek zenbakitzea ere pixkat, ez? Hori gizontasun maskulino toksiko horri kritikatzen diogun zera bat da, ez? Body countingarena eta gainera hori erabiltzea arrotzeko moduko datu gisa, ez? Eske dago bi aldetara, ze justo ere modan jartzen ari da kontrakoa. 103-105 horiek izan entzirela kasi estigmatizaziorako eta lotxarazteko motibo bat, eske dago hor bietatik, bai. Eta nire pentsatzearen nintzen, atzera begiratzeko ariketa horretan, bai dagoela jendea, igual bere bizitza zatikatu beharko balu edo etapaka banatu, bai egiten duela pixkat harreman eta oinarrituta, ez? Denetari dago ikasketetan oinarrituta edo, baina bai izan daitekela modu bat zure bizitza ordenatzeko edo... Epe hau, izan zen, hau gertatu zitzaidan edo honekin egon nintzena edo... Bai. Ze guai. Iruditzen bazaizue, ekarriko dut beste liburu bat ere bai, atzera kontatzea edo atzera begiratzea aitzaki hartuta, iaz Asier Larretxea poetak halako prosa narratibozko forman etorri zen liburu bat ekarri zuen, ez dakit saiakera deitu edo, eta hain zuzen izena jarri zion lan horri idaztea gibelera zenbatzen ikastea da. Niretzako hau ere deskubrimendu bat, Asier ezagutzen nuen ez gehiegi,
bere literatura enuen ezagutzen, oso gutxi egia esan, baina bueno. Eta tentagarria iruditu zitzaidan, eta, bueno, pentsatu nuen, emango diot aukera bat, ez? Batzuetan, gure konfort egunetatik ere atera bergara, ez ditugu beti irakurri behar betiko idazleak eta bar, eta hain justu gero berarekin egoteko aukera izan nuen, eta berak aipatzen zuenek, euskal literaturatik oso kanporatua sentitu izan dela. Bai, bueno, hain justu Madrilen bizi izan delako, gazteleraz ere idatzi izan duelako, poeta, ez, orain arte egin izan dituen gauza gehienak poesiatik egin dituelako, eta bar. Bueno, ariketa hau ere memoria ariketa bat da, Asier Larretxea marikitare bai, Arraioztarra, familia, bueno, ez dut esango tradizionala, baina, bueno, bai ideia bat egin dezazuen, herri kirolen munduari lotutako familia batetik zetorren, lodia, baztanen garaia hartan, orain dela 20 bat urte edo, ia kolorez tindatzen zuena ez, eta, bueno, bizkat sexiliatu zen Madrilen, eta egiten du alako joan etorrien, ez ditu kontatzen joan etorriak, baizik eta bai egiten duela joan etorrien kronika bat, ez? Nola Madrilen sentitu den kanporatua euskalduna eta lodia izateagatik, eta ez, igual, batzutan ere lotzen dugulako sexilioa eta iria askatasun eta gune seguruago baten moduan, baino aldi berean esaten zuen, eske baztanen momentu horretan enintzen nor, ez? Eta, bueno, liburu ederra, liburu gogorra aldi berean, ez? Gogo eta batzuekin ere konektatzen alduzulako, eta bueno, benetan gomendagarria. Ze guai. Ja, bai. Superapuntatua. Bai, oso guai. Joan etorriak edo harremanak edo zenbat gauza erabili daitezkeen kontatzeko bizitza. Beste gomendio azkar bat, Mursegoren Eusnop kanta entzunen dugu. Ezagutu zintudan kokoskak nikoren Dezertxor pintxatu zuen egun hartan Garrelen filmografia osoa Buruz aipatu zenidan Zure herriko zineklubean Nahi inguruak idatzen zenituela Nobelbak eta zinema japoniarrean adituan Fritz Lam, Truffaut, Duraz, Barda, Visconti, Houston Kaurismak ikiarostan ikusturik Akaua Sekurosaua kinkidu onkarguai Jarmus Buñuel, Valdelomar Rosales Iriarte La Cuesta eta Jordaren mirezlea Zu euskal intelektuala Homo sapiens kontzeptuala Ahoa erekietan bere ala Konturatu ginen eusnopat zinela Musikazale amorratua soziologia Vale, gomendioen azken erronda eginen dugu, ni hasiko naiz berriz ere, eta gomendatuko dut Nerei Barzabalen Bar Gloria, hau da irakurri dudan azken liburua, aste honetan bukatu dut, eta berri irakurketa bat izan da. Eta aitortuko dut, nire naizela bat ere berri irakurtzalea, liburuak normalean behin irakurrita horruzten ditut, eta gustatu zaite edo ez, eta igual voltatuko naiz, talen bat irakurtzera edo, erreferentzia bat bilatzera edo dena delakoa, baina bai, liburuak normalean ez ditut berri irakurtzen, hau izan da lehenengoetarikoa, eta ia esan sorpresa oso ona hartu dut, ze pila bat gustatu zait, bigarren irakurketa honetan, eta lehenengoan, ikusi ez nituen gauza esente ikusi ditudalako. Ikusentzunezkoekin ez naiz olakoa. Ni super comfort movien aldekoa naiz. Telebista bizenduaren normalean da eroso egoteko, ez sufritzeko, eta
orain Friends berrikusten ari gara, adibidez etxean, eta Harry Potter ezagitzen batetan ikusi dudan, baina pelikula bat behar dudan aldiro, pues hor bai naiz, oso berrikustearen zalea edo. Eta... Nik ere duela gutxi deskubritut berri irakurketaren edo bigarren aukeren kontzeptu hori ez, kontzeptua, ez da kontzeptua lau. Bai, ze batzuetan gauza batzuk ez ditugu ikusten, zuk aipatu duzu, baina beste batzuetan ikusten ditugu eta ez ditugu ulertzen ere, zergatik ez, eta hau gustatu ditzaian eta bueltatuko naiz, gozatu nuen ez, bueltatuko naiz irakurtzera, edo berriz ikustera ez, Fleabag zenbatetan ikusi dut. Ez dakit, egun batekin daukat pendiente bigarren denboraldiaren maratoia berriz egitea. Bai, azkenean da, ez dakit, txokolatea bezala gustatzen bazaizu eta, jan dezakezu, disfrutatzen baduzu, emaiozu zure buruari plazer hori berriz, eta baita ere zuk esaten duzunagatik. Berriz, beste begirada batekin ikusteagatik edo. Bai, ez batzuetan ematen duela, behartzen dugula gure burua, ez? Benga, hau irakurri behar dut, eta orain, eta bukatu. Eta sentitzen zara gaizki uste baduz, ez duzu gozatzen, askotan ere emozionala, igual ez da momentu egokia liburu hori irakurtzeko edo pelikula hori ikusteko. Ez, patxada hori edukitzea. Ni liburuak erdizka usteren oso aldekoa. De hecho, entzun dezakezuen ere audio bat irrati hontan. Horri esan, bale. Bai, ez, patxada zartzeko. Irati Jimenezek ere esaten du berdina, irakurtzeletasuna ez sustatzeko lehenengo modua dela liburu bat bukatzera behartzea norbait. Claro. Tortura bezala bizitzea edo. Ta justo, beitu, ongitorri zaite referentzia hori, ze Irati Jimenezek ere, liburua badu saiakera bat, behiak zabalduko zaizkizue, deitzen dena, eta horre esaten duen gauzetako bat da, euskal literaturak ez duela usoainik, edo ez duela zaporerik, ez? Askotan atmosferari ez digula garrantzirik ematen asko zentratzen garela. Ikusten diren gauzetan edo gertatzen direnetan, esaten direnetan, baina ze usaintzen ari da pertsonai hori, ez? Ze zapore du jaten ari dena delakoak. Ta fijatu naiz nereak egiten duela, Nerei Bartzabalek Barglorian egiten duela harrigarriki ongi, da pasa bat, nola usaindu aldituzun denetako keak, koinakak, denetarikoak, eta zaporeak ere, odola kasi ahoan sentitzeraino, eta pasada bat iruditu zait, eta adibidez, atmosferaren hori ikusi dadin, momentu batean esaten du, kanpoan eguzkia epel, airean puruen kea, eta kafe eta koinak usaina, xaboiarenarekin nahasian, enbata gogorraren amaierako zurmurruak isurbideetan bera. Zaki, sortzen du atmosfera bat, gustatu zaidana pila bat, eta gozatu dana izugarri, aparte zoragarriki idatzita dagoela, eta hori da nire gomendioa. Berrikusi liburuak, batez ere hola pixkat asko harrapatu zaituztenak lehenengo bueltan, eta horixe, Bargloria, osona. Nire gomendioa izan behar da, konforzonaletik ateratzekoa, Ez, berez ez da konforzonaletik ateratzekoa, beste serie bat gomendatu nahi nuelako, oso goxoa, oso bihotza ukitzen dizun hoietako bat, baina ez da kokatzen inguru atsegin batean, edo ohiko batean. Gertatzen delako zaharretxe batean, erresuma batuan, eta protagonista da adimen urritasuna duen gazte bat, gizon bat, ara joaten dena laguntzera ez voluntario gisa, eta egunerokoa, serio hau guztia gertatzen da zaharretxean eta zaintzaileekin, eta badoso inguru, tristea, badoderako gaixotasunak, heriotzak, arazoak, ez, presupuesto murrizpenak, zaitasunak, baina, beste behin, guztia egiten da humoretik eta goxotasunetik, eta, seria Netflixen dago, Derek deitzen da. Derek. Vale. Eta beste behin erresuma batukoa, ezakit bai, negabe jodut horretara. Baina denok, iruok izan da bastante, zukoren gozez, baina... bai. Ez, eta hori zen nire gomendioa, ez pixkat, egilea Ricky Gervais da, The Officeen sortzaia, eta askotan, baditu oso iritzi guaiak nire ustez humorearen inguruan, ez, non dauden humorearen mugak. Egin daiteke humorea zaharretxe baten inguruan edo zahartzaroaren inguruan, eta demostratzen du baietz.
Eta nire iritzia da, sensibilidadetik egiten baduzu edo ezagutzatik, bai egin dezakezula umorea edo zein gauzaren inguruan. Ez importantea hori, ez? Zen muga oso fina izan daiteke. Bai, gusto honekoa izatea eta, bai. Bai, arrisku pixka bat badu. Bai. Derek, apuntau. Zuzara, seriak bilatzen dituzunean, zertan fijatzen zara? Erabakitzeko, hau ikusiko dut. Edo ezakit oso seriak edo zer esan. pelikulak edo... Estetika ere, denetarik batzutan. Igual, adibidez, nahi zain irakurzalea, eta igual kostatzen zait gehiago liburu bat aukeratzea. Baina asko irakurri duzuenok ja, nik uste liburutegira joan eta tituloei begiratzen bakarrik ja jakiten badakizue igual zertara jotzen duzuen, gustatuko zaizuen. Seriekin pixkat berdin, irudia, lehenengo irudia ikustearekin ja badakit gustatuko zaidan edo ez. Vale, ze guai. Ze guai, ke guai. Ekarri nuen, hiru pelikula gomendatu behar nituen, eta gomendatuko ditut, baina bati buruz bakarrik itzengo dut. Lehendabizikoa da Jone Batzuetan, justu sensibilidadeari oso ongi heltzen dion Sara Fantobaren filmari buruz, zoragarria. Iruditzen zait, gure adin bueltan gabiltzan egoera asko oso ongi islatu dituela, eta ongi diodanean izan ninteke ni. Ligatzen agertzen da Jone protagonista eta nik horrela ligatu dut. Enaiz boiera, baino bai, ez dakit, ez nire burua hor ikusi dut, pixkat horrela, eta bai. Beste bat da After Sun ere, bihotza aurretzen dizun pelikula horietako bat, estetikoki zoragarria, ematen du filtroa jarri diotela pelikulari, baino, argumentua da, bere izita dauden bi aita eta ama bat, aitak hartzen du alaba eta joaten dira oporretan Turkiara, eta iradokitzen digute dela aita horrek alabarekin egingo duen azken bidaia. Zergatik, ikusiko duzue, ederrazkoa pelikula, eta azkenaren izenburarekin enaiz horitzen, eta ez daukat apuntatuta, baina 3 elementu ditu, eta ez dakitze ordenetan doa azten. Esango dut bat, eta gero nahi duenak bilatu bezala. Muchos hijos, un mono y un castillo. A ver, errepikatu. Muchos hijos, un mono y un castillo. Vale? Hau da, ez fikziozko dokumental bat, zuzendariak ez dakit, adibidez zineman naiz oso izenak geratze horrekin, naiz geratzen, baina. Baina zuzendariak erabaki zuen bere amari dokumental bat egingo ziola. Ama zoragarria da, ama da personaja bat, senyora bat. Eta ama horrek gaztetan 3 amets dituen. Tener muchos hijos, tener un mono y tener un castillo. Eta 3 bete zituen. Ze gertatzen da, familiak zeukan dirua, ez dakit nola lortu zuten dirua, erosi zuten gaztelu bat, ez dakit nola lortu zuten tximu bat edukitza ere bai, eta aurroiek, zuzendaria, dokumentalaren zuzendariak, kontatzen du, ez du kontatzen bera, kontatzen du dena amak. Nola izan zuten. Hau, bere garaian Netflixen zegoen, baina, ez da zaila izango aurkitzea, bestela irekian ere bai, Espainiarra da, eta bere garaian irabazi zuen dokumental honenaren Goya saria. Eta, ama hori, eske zoragarria da, gero Instagramen ere kontu bat dauka, eta bideoak igotzen segitu dute, ez dagoa Diogenes dauka, ama horrek, orduan gordetzen ditu bere birramamaren bizkarreko ezurrak, hori da argumentuetako bat, dena dagonez gauzaz beteta, etxe hortan, estena batzu dira oso zoroak, daukate etxea gauzaz beteta eta parte daukate nabe bat. Eta tximu bat, Tximua gazte garaikoa zen. Baina nabe bat ere bai gauzaz beteta, eta heltzen da momentu bat, semea, labek esate diotena, ama, eskuetatik joan zaigu, guazen gauza botatzera, eta guazen gauza hauetatik berreskuratzera, ikustera zerk balio duen, orduan karo hor, azten dira gauzak ateratzen, eta zoragarria pelikula. Ze ona. Ze marabila dukitzea zure irudesioak edo hain harri. Pentsatu dut berdina, zen bidia. Tximu bat eta aurrasko. Bai, ame etxoso zehatzak izatearena ez? Hila horretik egin nahi dut
hau. Bai, oso betegarria gainera, zer Bai. bestela ere igual egin dituzu Kimu bat, segurako gauzak. gaztelu bat, ez dakit oso egingarria diren, Bueno, oso tangibleak dira, esan Bai, dizut, ez? eta Ez da- askotan ez, amets oso konkretu bat baldin baduzu, betetzen duzu. Bai. Orduan ongi legoke amets konkretu bat izatea, pues, betetzeko, baina ez baldin baduzu. Esan dizut, Euskadi saria irabaztea izan diteke zura ametsa, baina ez dakit, erresagoa edo zailagoa den gaztelu bat izatea baino. Pues igual zailagoa. Ez dakit. Hor baldintza materiala daude, eta hor dirua, ez dakit, Bai, ez bai, dakit bai, nola, bai. baino gogoan dut momentu batean, aukera sortu zitzaiela, gaztelu batean bizitzeko, eta ara joan zirela, ez, eta bai, gero sartze dituzte gaztetako, ez, Andre horren gaztetako irudiak, bueno, estena bat dago, barkatu, bukatuko dut. Ez. Estena bat dago, zoragarria, harin zoragarria esaten denbora guztian. Amazing. Gure gomendio guztiak. Dago, Andre hau, monjaz jantzita, bere hilkutxan, Monjaz jantzi zuten. bai, eta norbaitek sartzen dio gantxillo egiteko zera bat, horratz bat, eta hor zen da, Bueno, eta kontua da berak esaten duela, ni hiltzen naizenean, favorez, sartu idazue horratz bat jakiteko hilda nagoela. Eta nik nahi dut, monjaz jantzita, lurperatu izan. Nahiko emakume celebrea bai. Oso. Bai. Vale, ostras, fondatuko dut hori ere. Begiratuko dugu zehazki zemura zein den, eta jarriko dugu Instagramen edo, beratzenen hortan. Kapitulo, beti, kapitulo bakoitzaren ostean referentzien inguruko post bat egiten dut, eta kapitulo honena izanen da super zoroa, eta super interesgarria, eta super guaia. Osea, pixkat horrekin utziko dugu. Bai, oso udazkeneko saioa, ez? Etxean mantita batekin irakurri edo zerbait ikustekoa. Asteburunetan gainera uraldi txarra dator, osea, aitzaki bikaina, bai. Bai, apuntatu, eta, mendaude gobendio zoragarri pila bat. Eskerrik asko zuen besterik espero zuen gandik. Placer bat. Zintzoa naiz, eta mila esker. Zuri. Eskerrik asko. Zondo. Ah.